Peru Magdalena, udaberriarekin etorri zen zure lehenengo eleberria, Egia esan izenekoa, eta ez diogu pasatzen utzi nahi, aukeratxo bat eman nahi diogu, presente egon dadin zautrelan. Eleberria esan dugu, zu ipuinak idatzi zenituen, poemak argitaratu zenituen, lehenengo eleberria duzu, eleberria da, baina ezoikoa ere bai. Esan ezagun, hemen gauza asko bilbatzen direla, alde batetik eleberri ohiko bat, bestetik tatian potian poemaren bat, pentsamentuak. Ez ote da gehiago kontainer moduko bat? Bai, izan daiteke, baina zehozelan literatura bada bizitza horrietara iraultzea, iraulketa horren testigantza da. Ez da nahi kontziente batekin kontzeptualki egindako eleberri bat. Esan dezagun, protagonista Kimu izeneko gazte bat dela, Kimu honek edukidu nola halako aita bat, Harri izenekoa, esan dezagun, hippia edo beat moduko aita bat, etxetik alde egin eta munduan barrena ibili dena, Kleo izeneko beste lagun batekin eta abar. Eta nolabait ere aitatasunaren eta semearen arteko gogo eta pilo bat dagoela, semeak olako koderno beltz bat aurkitzen du, edo ematen diote, eta aitaren bidaien ostetik joaten da. Baina, irudipena daukagu, Harri, aita hori oso zure antzekoa dela, argala da, altua da, zuk idatzitako poemaren bat idatzi du, zer egin duzu, zeure buruarekin kitatzeko ariketa bat, edo? Bai, zehozelan norbere testigantza bada, eta gainera aitatasunaren aita naizen aldetik, semea naizen aldetik, alaba, aitona, dena delakoa, horren inguruko testigantza badago, eta bai norbere irudiaren deskitatze bat, ez dakit zaila da saltzen egia esan, ez dakit. Esan dezagun, Kimu Andeetara joaten dela, Hego Ameriketara joaten dela. Eta han aitaren arrastoen bila dabilelarik azkenean bere bizitza osatzen du. Zer da hori, norberak ezin du berez bizi, norberak beti behar ditu aurrekoak? Gertatzen dena da kasu horretan aurrekoaren irudia, aurrekoaren presentzia, aitaren kasu honetan oso lausoa dela, oso ezegonkorra eta puntu batetik aurrera desagertu egiten da. Eta gainera sentsazioa daukakimuk egon denean ere ez dela guztiz eman erlazio hori. Eta orduan hankamotz sentitzen da, bere iraganarekiko eta iraganarekiko oroar. Orduan zehozelan hankamoztasun hori betetzeko edo, esaten du, egin dezagun saiakera hau, uler dezagun zertan da zan guzti honek, norbere bizitzarekin aurrera jarraitzeko, mamu horiek usatzeko ero oinak lurrean ondo jarri eta jarraitu ahal izateko. Beraitari lur eman nahi dio, nahiz eta hildakotzat ematen duten, berak benetan fisikoki eman nahi dio lur. Bai, eta hor aipu bat, behin eta berriz agertzen dena, hala ere ez dago nire gorputza hartzeko moduko obirik edo horrelako zerbait. Bai, hori Jon Ikasen abestia da, hori gertatu zitzaidan novela idazten nengo da, There is no grave can hold my body down. Eta kanta horretan hori esaten du, eta gero joku bezala erabiltzen da, beste presentzia batek abesten du, eta hori, hobi eman nahi dio aitaren gorpuari, eta horrekin bizitzen jarraitzeko pausu bat eman. Jon Ikas aipatu duzu, baina ez dakit, Moriarty agertzen da, On the Roadeko Kerouaken eleberriko beste biztanleetako bat, Mikel Laboa agertzen da, Atahualpa Yupanqui agertzen da, baina Julio Iglesias agertzen da, erreferentzia artistiko asko dago, aipamen, era guztietako aipamenak daude. Horregatik erabili dugu hasieran kontainer zera, kontzeptua, biltegi kontzeptua, ez da? Ez dago jerarkiarik, Julio Iglesias eroso egon daiteke Laboaren ondoan? Soy un truán, soy un señor, esan ez? Bai, hor anaitasun bat sentitzen nuen,
eragin guztiak ero agertu direnak joan dira erortzen kontainer horretara, eta batzuk izango dira orokorragoak eraginean, ikuspegi artistikoan, ero bizitzaren ingurukoan, beste batzuk izango dira golferian, beste batzuk izango dira bidaia hartzeko moduan, beste batzuk estetikoki, o pinturan, ero dena delakoa, batzuk bere eremuan ero orokorrago, baina horiek sartu egin ditut, eta gainera inongo jerarkia nahirik ezarri barik, bizitzan ere uste dudalako horrela gertatzen dela, eta gero askotan guk iragaz egiten dugu filtratu, eta erakutsi, nire eragina dira hau, eta gainera hau baino listoagoa, eta hau baino listoagoa, eta garrantzi, baina hemen guztia oso lausoa izaten da, nik uste dudan ez bintzen norberaren bizitzan eta eraginetan, eta, gutxi gora bera filtratu gabe, utzi ditut erortzen hor. Teknika narratiboari dagokionean ere oso aske ibili zarela esango nuke, ze momentu batean irakurtzen baita fikzioa eta errealitatea eta autobiografia eta autofikzioa lako kontzeptu esitzaile eta estuak alde batera utzi, popatik eman, gainera egin botaka. Ikusten da, iparraldean esango luketen bezala futitu zarela teknika guztiez. Bai, nahi kontziente bat zegoen horretarako eta ez usteko teknika horiei ero garrantzia ematen kontakizunean eta etorri eta sentitu bezala kontatzeko. Pentsatu gabe, hau novela bada autobiografia, ez da imitazioa, fikzioa, garrantziak kendu guzti horieri eta bota eta egia esan eta jarraitu. Novelako gai zentraletako bat askatasunarena da, hain justu, hori azken finean egikeran ere askatasun hori erakusten duzu, baina askatasuna bere horretan izan gabe, askatasuna eginkizun sozialaren aurrean ere, esate baterako aita oso libra izan da nahi duena egin du, baina horren ondorioz seme bat hola eta hala dabilkio, beraz askatasuna bai, baina erantzunkizunak badira. Bai, oso zaila da konpentsatzen alde bi horiek eta gainera orokorrean leku guztietan eta gure herrian hein handi batean askatasuna kolektiboak daude eta askatasun norbanakoak eta horiek biak ondo konponarazten ez da erraza izaten, batzutan zuhaitzak eskutatzen du basoa eta beste batzutan basoak zuhaitza eskutatzen du eta orduen joku horretan nahi izan dut zuhaitza proklamatu, basoa ere bai, eta kipa, lortu dugun, Beldurra da, presente dagoen beste gauzetako bat. Beldurra aipatzen da behin da berriz, hain justu askatasun horren giltzarrapo bezala edo, eta halako batean harri edo aitak hobeto izeneko bidea, behin da berriz, maiuskulatan idazten den bide bat hautatzen du. Hori ote da harrik presentatzen digun hobeto izeneko bide hori ote da irteera. Hori topatu, lagun batek eta biok topatu genuen bidaian filosofia hori, ez dakiguna oso ondo filosofia den, teoria den, bizimodu bat. Funtsean da, esaten du, gertatzen den guztia dela hobeto, eta orduan hortik jarretuko dugu bizitzen. Esan da, hau hobeto da. Lehenengo galderan trabatuta geratu naiz. Hobeto, bigarren da hirugarrenerako tentsio gehiago jarri dit mentala. Berandu heldu naiz autobusean, hobeto, esnatu egin naiz horrela. Gaur arratsaldean euriak garrapatzen baditu, hobeto, sartuko za. Orduan, esaten du, jarrera bat da hobeto hori, eta bizitzari heltzeko jarrera bat, empirikoki ezin lehike demostratu egia denik, gauzak hobeto direla, baina kontrako ere ezin da demostratu, ezta? Eta orduan, hori uzten dio eta herentzia inmaterial hori aitak semeari uzten diona, uste duena benetan ere hori gertatzen dena, hori da zutabeetako bat, ez da hobetoren filosofia hori. Eta nik ere liburuan sartu nahi nuen. Beste gauza bat ere badiozu, euskal heterodoxia mistiko berria fundatu behar genuke hitz-potoloak dira. Bai, eta gaina bata bestearen ostean jarrita, goizalde batean juntatu zitzaizkigun lagun batzuri horrelako hizketaldi batean genbiltzala eta heterodoxia hori proklamatu, ez da, hain ortodoxoak izaten garen korronte sozialetan, eta hainbeste eraten eta miresten dugun mistizismo hori ere ekarri geurera, geure erara filtratu, itzuli eta atera hori, horrelako goitz argitsu bat izan zen. Niri neuri,
naizen irakurle berezia naizelako edo apetatsua naizelako asko gustatu zaizkit hitz jokoak. Edo hobeto esan da, euskararekin egiten dituzun asmazioak, hitzak ere asmatzen dituzu, konzeptuak ere bai, espresatu beharraz, halako asmakeriak edo asmakizunak egiten dituzu, ez? Ikusmotz gelditu naiz, edo halako gauzak, hitzak, konzeptuak erabiltzen dituzu. Bai, hitz hau daukagu, eta hitz hau, baina ez batak ez besteak ez du esan nahi, bueno, batuko ditut, ero beste bat agertuko dut, eta emari horretan topatutako hitzak dira, ezta? Horrekin batera, esaldi luze bat dago, baina halako batean puntu bat dago, eta hitz bakar bat eta puntu bat dago, musika ere dagoela esango nuke, eta honekin amaituko nuke. Ikusten da sortzailea zarela, baina ez bakarrik literaturarena. Bai, nire kasuan ez da horra emana emaria soilik, ez da? Eta bai, musikalitate horrek badauka bere garrantzia, pintatu ere egiten dut, eta batzutan, zati batzutan ikusi egiten nuen pintura baten moduan paisaia, ero barne egoera ere bai, eta gurutzatu egiten dira, ezta? Bata bestearekin, jakin gabe noraino sartzen bata, noraino bestea, eta guzti hori onartu, nahastu dadila utzi, eta sormenean libre ematen saiatzen naiz. Bai, libre ibilizarela biztan da. Bai, pozten naiz. Eskerrik asko, Peru Magdalena, bakizue, egia esan, elkar etxean aurkituko duzuen liburua dela. Bidaiatzeko moduez hausnartu zuen. Pena ematen zioten, arrazoi pertsonalez ez baizik aurretiaz beste inork ezarritako ibilbideei jarraitzen dietenak. Norabideak eta herriak berdin, denek berdin. Ez zioten inongo bihozkadari jarraitzen. Ez zituen erakarpen pertsonal batek bultzatzen. Argazki berdinak ateratzen zituzten, leku berdinetan, kamera berdinekin, filtro eta aplikazio berdinekin. Black Mirror. Ezer islatzen ez duen, ispilu beltz berdinean begiratzen ziren, behin eta berriro. Behin eta berriz bidaiatutakoa, berbidaiatu. Kopiatzearen kopiatzeaz, akatsak ere errepikatzen zizkioten elkarri. Egindako bidetik zebiltzan, bata eta bestea, behin eta berriro. Ez zuten, beraz, bidaiatzen.